Eta ja ni hasi nintzen, ez dakit nola, ja klandestinitatean. Klandestinitatean, legala, noski, legala. Baino, Durangoko arazoak, kultura, panfletoak, agitar, ez galdetu zer jartzen zuen panfletoa, porque ez duz gogoratzen. Eta, baita, batez ere, fronte, nik uste du, fronte kulturala eta langile frontea, eta gero infrastrukturak adibidez. Pertsona bat izkutu behar dazan, etxea bilatu, holako gauzak. Ni desluego holako gauzak egin ditut. Fronte kulturalean nik uste dut, zala hor jente bat, baina batez ere gizarte eskola. Gizarte eskolak zan gogorrena, holan, eta klar, onak ziren, ze jente prestatua, eta hor aztertzen ziren hainbeste gai, marxismo-leninismo, eta hori dena, eta horbe irakurtzen genuen. Gizarte eskolatik marxismora salto bat egin zan baita ere, nola baita, ez da? Nik uste dut, diskurtso, ikasketa bezala, ziren klase batzuk. Eta, klaro, hor aurrean, hor zeudena, ez dakit, ni joeten nintzen. Nien nintzen egon hori antolatzen. Joeten nintzen. Baina gizarte eskola nik uste dut oso garrantzitsua izan zala, porque adibide bat. Ni egon nintzen Bermeon lanean. Eta gero, Ondarroa ezagutzen nuen. Ondarroan Frente Kultural lan asko egin zuen. Eta ezin duzu pentsatu, ze ezbardin zan Bermeo eta Ondarroa. Kontzientzi mailan, heziketa mailan, hor ni ikusi nuen oso argi. Igual ez ara konturatzen, Durangon egon da gero, igual ez ara konturatzen, porque da como un proceso askoz be logikoagoa, ez da? Baina, bai. Eta hor ezagutzen duzu jentea, niretzat oso aberasgarria izen ziren, nik uste dut etapa guztia, porque ikasten duzu denetatik ikasten duzu eta ezagutzen duzu jente oso jatorra eta etapa guztiak oso importanteak direla. Nik uste dut Durangon ni 79an alde egin nuen Durangotik. 79 bai. 70 proceso de Burgos, Bilbon nengoen. Urte horiek niretzat izen ziren como eskola, como zutabea, como burua moldatzea, ez guztiz. Baina ja informazio asko eta esperientzia ere, eta niretzat oso garrantzitsua zen, como, ja, hortik, hala,